Bueno, bideo honetan abiatuko gara langileen eskubide eta betebeharretatik eta gero ikusiko dugu horrek ze ondorio daukan edo nolako eragina daukan enpresaren prebentzio jardunbide osoan. Orduan, lehenengo eskubidea izango da segurtasunerako eta osasunerako eskubidea lanean, logikoa denez, horrek esan nahi du lan istripuak eta laneko gaixotasunak ekiditeko neurriak indarrean egon behar direla, eta horiek enpresa buruak edo enpresak baliabide horiek jarri beharko ditu, eta lehenetsi beharko ditu babes neurri kolektiboak individualen aldean, ezarri beharko ditu lanpostu zehatz batzuetarako arriskuak detektatu direnean laneko prozedura seguruak, langile horrek lan hori egin ahal izateko arriskurik gabe, eta bestetik enpresak eman beharko dizkio langileari epiak edo banakako neurriak, ez? Direla kaskoak edo direla eskularruak edo dena delakoa. Bestetik, langile guztiek prestakuntza jasotzeko eskubidea daukate. Bai, lanpostu konkretu batean eta arrisku zehatz batzuk baldin badaude, langile horrek eskubidea izango du prestakuntza egokia eta espezifikoa jasotzeko bere lanpostuari egokituta. Horrez gain, laneko arriskuei buruzko prestakuntza ikastaroak jaso beharko dituzte langileek, esaterako oinarrizko ikastaroa langile guztiek jaso behar dute, bestela ezingo lukete lanik egin. Gero lehenengo sorospenari buruzko prestakuntza ikastaroak ere ematen dira, eta laneko prozedura seguruei buruzko prestakuntza ikastaroak arrisku zehatz batzuk dituzten lanpostuetarako. Beste eskubide bat da informazioa jasotzeko eskubidea, direla lanpostuari datzezkion arriskuei buruzkoak, prebentzio neurriei buruzkoak, larrialdietako jarduerei buruzkoak. Kontua da, informazioa argia eta zehatza izan behar dela, bai, esaterako soldatzaile bat kontzientea izan behar da, bere arriskuak zein diren, soldatzen duenean, kasu horretan izan daiteke hitzaldia jasotzea, edo izan daiteke jakinarazpenen bat, edo zirkularren bat jasotzea, bere arriskuei buruz, baina gero informazio orokorra ere egon daiteke, direla kartelak, edo direla seinaleak, jakinarazpenak, panelak, txostenak, argibideak o hitzaldiak. Beste bat da osasunaren zaintza jasotzeko eskubidea, horrek esan nahi du aldiro azterketa medikoak egiten direla eta arrisku zehatz batzuk dituzten lanpostu batzuetan ere osasun kontrolak egiten dira, demagun adibidez, mehatzarien kasuan silikosia, edo silizioaren pilaketak biriketan. Beste bat da, diskriminaziorik jasateko eskubidea, bai, hau da, prebentzio neurriak langile guztiei eragin behar die, bai, horregatik ere, babes neurri kolektiboak lehenesten dira. Gero, arriskua izan ezkero, lan jarduera eteteko eskubidea, hau da, arrisku egoera bat detektatzen denean, edo istripua bera gertatu delako, esaterako, langileak esan dezake, lan honetan ez dut jarraituko, edo jarduera hau egiten behin ez dugu jarraituko, ariketa arrisku hori desagerrarazi arte. Gero, prebentzio politika egoki baten onuraduna izateko eskubidea dauka langileak, eta horrek englobatzen du prebentzio politika integrala, hau da, prebentzio politikak enpresa osoari eta estamentu guztiei eta prozedura guztiei eragin behar die, eta horrek esan nahi du, prebentzio planak, enpresak prebentzio plan integral bat eduki behar duela, larrialdi plan bat eduki behar duela, istripuak ikertzeko protokolo bat izan behar duela, prebentzio jarduerak planifikatu egiten direla, hau da, urtero prebentzio jarduera planifikatzen dela. Eta gero beste eskubide bat da langileek ere kontsultatuak izateko eta parte hartzeko eskubidea daukate, horrek esan nahi du langileek ere beraien ordezkaritza aukiko dutela,
Bai, kasu horretan bi organo zehazten dira, batetik prebentzio delegatuak eta bestetik prebentzio batzordea. Bai, prebentzio delegatuak dira langileen ordezkariak eta prebentzio batzordea da enpresako arduradunen eta langileen ordezkarien arteko organo paritario bat. Bai, eta bertan lantzen dira lan arriskuen prebentzioari buruzko gaiak. Gero ere, datu guztiak, adibidez azterketa medikoari dagozkion datuak konfidentzialak dira, logikoa denez, eta hori errespetatu behar da, eta datu horiek isilpean gorde behar dira. Bai? Eta horrek esan nahi du, enpresako arduradunek bakarrik jasoko dutela mezu bat, esan ez langile hori lan egiteko moduan dagoen ala ez, baina gero azterketa mediku horren emaitzak langileak bakarrik irakurri ahal izango ditu. Bai? Laburbilduz eta ikusita langileen eskubideak zein diren, horrek eramaten gaitu gero zehaztera enpresan egiten den prebentzio jarduera zertan datzan, ez? Orduan, badauzkagu, batetik epiak, banakako babes neurriak, laneko prozedura seguruak, zehaztu behar dira, higiene neurriak hartu behar dira, babes neurri kolektiboak ere ezarri beharko dira, horiek guztiak istripuak ekidite aldera, langilei prestakuntza egokia eman behar zaiela, bai, horrek esan nahi du, langileen prestakuntza ikastaroak izan daitezke, baina informazioa ere eman behar zaie. Beharrezkoa izan ezkero, seinale egokiak, jakinarazpenak, hitzaldiak, kartelak, dena delakoa. Enpresak eman behar diela, edo enpresak langileen esku jarri behar dituela, gero azterketa medikoak ere aldiro egingo direla eta are gehiago arrisku bereziak izan ditzaketen lanpostuetan ere kontrol medikoak ere egin beharko direla, gero langileek ere ordezkaritza bat izango dutela, bera sortu beharko litzateke prebentzio batzordea eta prebentzio delegatuak ere hautatu beharko lirateke, eta gero arrisku egoera bat detektatuzkero edo istripuren bat gertatuzkero langileek lana bertan bera ustea daukate. Bai? Eta gero enpresak garatu beharko du prebentzio plan integral bat, ebakuazio planaren protokoloa zehaztu beharko du, istripuen ikerketa zehaztu beharko du, eta prebentzio politika hori, prebentzio politika integral hori guztiontzat izan behar da, inor baztertu gabe, eta bermatu behar da datu pertsonalen konfidentzialtasuna. Hori da labur bilduta prebentzio jardun bidea enpresa batean.